Ari ikusten duzu, oin guztu gaztiak askoz azkarra badi, eh? Ja zuzenean, maixu, universitateko, zera, maixu zetera, eta hankabat, bago izan ginen esanka eta ez gu salto enginu. Sare bari gainera, sare bari gainera, kendo saria, bano iata. Atxulo, jo. Ez goin ikusten da hori, baina gara ibat egin ginen hor bezartzeko, eta pentsatzen ginen, ero, igual hori aldatu biako da. Lana eta badare artista batzuk, lan, osea, eskuntzan lan itxen abenak edo beste gozatzen, eta keston lan itxen abenak. Nien egin kapaz, ez dut uste. Eta egisa da sartzen zanean klasika egon mondazte egizat, zure lana, laga itxen duzu da, hori hola da. Ez da, ez ga, beste artista batek esaten zen, gu behar dugun, artista behar dugun, eta lujoa da, baina hor dago bai, futbola egisa keston lujoa, zer keston soldata aukena, egisa da horrek, telebizinua eta Dakarren movimentu asko dela, eta guk ez dugu generatzen esaten dut olako dirutza, zer, ba, olako ideginetan joaten dabe dirua, hori bezitua da. Eta hor bizigap prekariedat,